begiak zabalduko zaizkizue, esan zion sugeak ebari, paradisuan ustez mito judeo-kristauaren hasieran, eta begiak zabalduko zaizkizue ditu dio literaturari buruzko saiakera edo elkarrizketa honi, gaur aurkeztu dudanari. 4 zatitan egindako liburua da, ia 4 urteko lana biltzen duena, euskal literaturaren diagnostiko bat alde batetik, berba da ez oso positiboa, baina bai optimista, konponezinak diren arazoak ez direlako dituguna, nahiz eta ditugun arazoak. Eta beste alde batetik, euskal literaturak beharko lituzken behar bada gauza batzuk, bere nahiko balulura ongarritu, eta beste sormenaren ura berritu. Eta beste alde batetik, baita hitz egiten du liburu honek literaturaz, alegia, testu literarioaz. Inoiz hitz egiten ez dugunaz. Zer da literatura ona, zer da ondo idaztea, nola idatzi daitekeen ondo, ze parte dituen ariketa literarioak, pertsoneak, dialogoak, eskenatokiak, denbora literarioa zer den. Guzti hori humorez saiatu naiz, maitasunez, literaturari dio da maitasuna inolaz ere disimulatu gabe, eta ariketa praktikoak emanaz, eta inolako nahi esatearen dramarik gabe, eta guatxafita pizka batekin, behin Esteban Aldamiz Etxeberriari entzun nion hitz bat lapurturik.